noranzkoan, eta bihar ostirala gaueko 10:00 goizeko 6:00 izango dira. Hala ere, gogoratu informazio gehiago uneoro bizkaia.eus atarian. Bizkaia egiten. Norvegiako Statkraft enpresa publikoak proiektu bat aurkeztu zien asteartean Inigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariari eta Arantza Tapia ekonomiaren garapen jasangarritasun eta ingurumeneko sailburuari parke eoliko bat eraikitzeko Urola erdialdean eta beste bat Aramaio eta Eskoriatza artean. Azpeitiko udalak ontzat jo du proiektua eta Nerea Alkorta alkateak atzo hedabideen aurrean iragarri zuenez, herri batzar bat egingo dute haren inguruko xehetasun gehiago emateko. Gainera Statkraft enpresa bera gonbidatu du batzarrera. Bere aldetik, Aritzo Txandiano Fagor taldeko iraunkortasun arduradunak kooperatibak energia berriztagarrietan oinarritutako energia ekoizpen proiektuetan inbertitzeko aukera aztertzen ari direla esan du. Norabide horretan, elkartu egin dira Statkraft energia konpainia publiko norvegiarrarekin debagoienan garatu asmo duen parke eolikoaren egitasmoan parte hartzeko aukeretan sakontzeko. Ordea, Eskoriatzako alkateak Jose Ramon Zubizarretak dio, enpresa ez dela harremanetan jarri haiekin, baina energia merkatzen duten eta autosufizientzia helburu duten proiektuak onuragarriak direla. Era berean, Arantza Tapiak bi parke eolikoei buruz hitz egin zuen atzo jasangarritasun ingurumen eta ingurune naturalen batzordean eta adierazi zuen energia demokratizatzeko eta merkatzeko energia komunitateak ezinbestekoak direla. Gabon, trantsizio ekologikorako bidean, akordio batera iristeko aukera dagoen lehenengo aldia dela esan dezakegu. Statkraft enpresa norvegiarrak bi parke eoliko eraiki nahi ditu Euskal Herrian, eta eraiki nahi diren herrietako udalek oro har harrera zuhurra egin diote proiektuari. Entzun ditzagun Urrenez Urren Azpeitiko, Zestoako eta Eskoriatzako alkateak. Statkraftek aurkeztu duen proiektu hortan, nolabait bide bat irekita uzten du parte hartzea, hau da, herritarrak, herriko enpresak eta erakunde publikoek proiektu honetan parte hartzeko. Eta uste dugu bizideon sistema honetan berritzaile badala eta alde honetatik aukera bezala ikusten dugu. Aztertu egin behar dela eta jakina, hori herritar guztiekin egin behar dugu. Nik uste behintzat, herritarren interesak lehenetsi behar ditula eta gure ustez ere hemen aukera bat badago. Soberanoak izan nahi bali badugu eta aldan eta autosuficienteenak eta energia aldan eta merkeena eta gertukoena nahi bali badugu, era honetako proiektuak beharrezkoak izango direla. Laster helduko diegu berriz eoliken berriei, lehenago baina, bada gurean zer aipatu. Ana Viñals Bilboko udaleko elkarrekin Podemosen bozeramailea izan da gaur eguerdiko magazinean gonbidatu nagusi gisa eta honek trantsizio energetikoa izpide balizkoa izan daitekeen itunari heldu dio entzun. Saiatu behar gara alderdi politiko guztioak hitz egiten eta eztabaidatzen zein motatako trantsizio eredua nahi dugu. Eta gu argi daukagu trantsizio ekologikoa edo trantsizio energetikoa justizia soziala egon behar dela oinarrituta. Eta beti esan dugu ere azken finean oligopolio energikoetan eta dituzten etekinetan hortik ezin dela berriro gertatu. Eta beti esan dugu ere azkenean aldaketa estrukturalak esan behar direla eta beharrezkoak direla neurri ausarta jartzen eta adibidez plazaratu dugu beti energia enpresa publikoa martxan jartzea edo udal mailatik komunitate energetikoak ere bultzatzea. Lan arlora egingo dugu salto orain. Azken egunetan Nafarroan gertatu diren lan istripuen harira elkarretaratzea deitu dute gaur Labela, Esteilaz, Hiru, SK eta CGT sindikatuek Iruñean. Bertan egoera larria dela azpimarratu dute, izan ere, 3 dira azken egunetan Nafarroan lan istripuz hildakoak. Joseba Pagola, Labeko kidea eta Andoni Larralde, Elako kidea, Urrenez Urren. Galdetzen diogu, non dago txibite? Zenbat langile gehi hilpar dira Nafarroa garaian? Uste dugu ja nahikoa dela, eta eskatzen diogu hemendik Nafarroko gobernuari hartu ditzala bere gain bere ardurak.
Langatazketan berriz ArcelorMittaleko Espainiako zuzendaritzak aldi baterako lan erregulazio espedientea proposatu du 2023ko abenduaren 30 arte. Espainiako estatu osoan. Negoziazio batzordea eratu du enpresak, ELA, LAB, UGT eta Comisiones Obreras sindikatuek parte hartuko dute. Arrabotsa sortu du albisteak, izan ere, ELA zein LAB sindikatuek ez dute proposamena begionez ikusi. 2021ean 13.000 milioi euroko irabaziak eta 2022ko lehendabiziko hilabeteetan errekorreko irabaziak izan dituela ArcelorMittaleko hartarazi dute sindikatuek. Horrez gain, sindikatuek nahiko lukete Euskal Herri mailan negoziazioa egitea. Egoera horrela, LAB sindikatuko Asier Calderonek eta ELA sindikatuko Unai Martinezek azaldu diote Hamaika telebistari guztiz baztertzen dutela erregulazio espedientea. Ez degula babestuko, esan gaik ez buruik ez duen planteamendu hau. Eta ugarbi erraten dugu, langileok ez da erraminta bat. Langileok pertsona gara eta gure eskubideak ditugu eta ez dugu inondik inora horrelako errespetu falta onartuko. Eta inpresio onarekin atera dira Euskararen erakunde publikoko ordezkariak eta Ipar Euskal Herriko parlamentariak euskarazko irakaskuntza saritzeko Frantziako Hezkuntza Ministerioan atzo izan zuten bilkuratik. Bi gai nagusi zituzten aipatzeko euskara hutsean ari diren ikasgelen irekitzea sare publiko eta pribatuan eta azterketak euskaraz egiteko eskubidea. Funtsezko emaitzarik gabe atera badira ere, ordu eta erdiko bilkura gironean igaro dela esan du Anton Kurrutxarri Euskararen erakunde publikoko lehendakariak eta jarrera aldaketa bat ere sumatu dutela. Giro aski positibo batean iraganda. Erraiteko ongi errezebituak izan girela. Ongi errezebituak zergatik ziren gure parian 5 pertsona ziren eta horrek erakusten zuen arreta handirekin horrek erakutsi du. Arreta handirekin hartu dutela gure hitzordu hori eta gure eskakizunak entzun dituztela. Emaitza nagusiak bilkura hontakoak, horietakoak basoa gutia ipatu da eta bigarren bilkura bat egin beharko dugu. Eta Hezkuntzaz Eusko Legebiltzarrak apirilaren 7an jarri zizkion hezkuntza legea ontzeko sumeak Eusko Jaurlaritzari, EAJak, EH Bilduk, PSek eta Elkarrekin Podemosek hezkuntza akordioa sinatu ostean. Atzo argitaratu zen hezkuntza legearen aurreproiektuaren lehen zirriborroa eta gaur jarri dute jende aurrean. Gero zenbait ekarpen jaso eta Gobernu Kontseiluan onartuta Eusko Legebiltzarrera bidali asmo dute urtea amaitzerako tramitazioak jarrai dezan. Jokin Bildarratz hezkuntza sailburuak atzo esan zuenez ateak zabalik dituzte hitz egiteko prozedura hala Elkarrekin Podemosek ez du gustuko Eusko Jaurlaritzaren hezkuntza legearen aurreproiektua. Ohartarazpena egin dio Miren Gorrotxategi bozeramaileak Eusko Jaurlaritzari hezkuntza publikoaren aldeko apustu garbia egin ezean Elkarrekin Podemosek ez du proiektua babestuko. Jaurlaritzak ondutako aurreproiektuan eskola publikoaren aldeko eta segregazioaren aurkako apustu garbirik ez dutela ikusten azaldu zuen Gorrotxategi. Gainerako legebiltzar taldeek ez dute aurreproiektuari buruzko balorazio publikorik egin. Hala ere, EH Bilduk aipamen txiki bat egin dio testuari sare sozialen bidez. Ikoitzarrez legebiltzar kideak adierazi du EH Bilduk ekarpenak egingo dizkiola proiektuari hezkuntza akordioaren edukiaren leial izan da eta hezkuntza sistemak behar duen eraldaketari bide emateko asmoz eta ziurtatu du hezkuntza komunitatearen parte hartzea bermatuko dutela legebiltzarreko tramitazioan. Bestalde Arnaldo Otegi EH Bilduko koordinatzaile nagusiak esan du atzo argitaratutakoa zirriborro bat baino ez dela parlamentuko tramitean alda daitekena. Apirileko hezkuntza akordioa ipini du jarraitu beharreko eredutzat, koalizioari akordio ona iruditzen zaiola esan du, eredu propio baterako trantsiziorako oinarriak ezartzen dituelako Euskal Hezkuntza eredu nazional baterako. Eta lerroburuekin bukatzeko kiroletan atzo Europako multikirol txapelketa aurkeztu zuten Bilbon, larun batetik aurrera jokatzekoa dena. Badantolatzaileak eta agintari politikoak antzeudela gu ere bai taldeko kideek pankarta bat zabaldu zuten Euskal Selekzioen ofizialtasunaren aldeko mezuarekin gaur, agerraldia egin dute eta besteak beste eskatu dute aintzat hartzeko proban Euskal Herriaren koloreekin parte hartzeko eskubidea eta beren Eusko Jaurlaritzari, Bizkaiko Foru Aldundiari, Bilboko udalari eta talde politiko inplikatzeko ere eskatu diete egoerari irtenbidea topatzeko.
Lerroburuak horrela, heldu diezaiogun egunak utzi digun argazkiari trantsizio ekologikorako bidean akordio batera iristeko aukera dagoen lehenengo aldia dela esan dezakegu. Statkraft enpresa norvegiarrak 2 parke eoliko eraiki nahi ditu Euskal Herrian eta eraiki nahi diren herrietako udalek oro har harrera zurra egin diote eta aukera posibletzat hartu. 90 milioi euroko inbertsioa eginda 2 parke eoliko eraiki nahi ditu Euskal Herrian Statkraft multinazional norvegiarrak eta ondo bidean 2027ko nahiko lituzke martxan. Bata Debagoienan bertan, Eskoriatza eta Aramaio artean, hori handiena, bestea berriz Urolan, Azpeitia, Errezil eta Zestoa arteko lurretan. Eta gu Azpeitira hurbildu gara, udalak ez du zehaztu parke eolikoaren tokia zein izango den, baina inguruko herritarrek 11 telebistari adierazi diote saioan hemen jartzeko susmoa dutela, Arauntza mendiaren eta Mugarri luze puntaren artean. 2 parke eoliko horiek egin nahi diren herrietako udalek gehienak EH Bilduren aginpekoak harrera zuhurra egin diote egitasmoari eta aukera posibletzat ikusten dute. Proiektua aztertzaren alde agertu dira. Statkraftek aurkeztu duen proiektu hortan, nolabait bide bat irikita uzten du parte hartzea, hau da, herritarrak, herriko enpresak eta erakunde publikoek proiektu honetan parte hartzeko. Eta uste dugu bizideun sistema honetan berritzaile badala eta alde honetatik aukera bezala ikusten dugu. Proiektu honi momentuz mentzat, ez diogu ez alde eta ez aurka gaudenik esaten, baina bai, aztertu egin behar dela eta jakina, hori herritar guztiekin egin behar dugu. Nik uste bentzat, herritarren interesak lehenetsi behar ditula, eta gure ustez ere hemen aukera bat badago. Soberanoak izan nahi bali badugu, eta aldan eta autosuficienteenak, eta energia aldan eta merkeena, eta gertukoena nahi bali badugu, era honetako proiektuak beharrezkoak izango direla. Beraz, trantsizio ekologikorako bidean akordio batera iristeko aukera dagoen lehenengo aldia dela esan dezakegu. Bingen Zupire Eusko Jaurlaritzako bozeramailearen hitzetan, Statkraft Norvegiako enpresa publikoak bultzatutako proiektua trantsizio energetikoaren arloan akordioetara heltzeko aukera bada. Creo que estamos ante una oportunidad para que también en el tema de la transición energética podamos llegar a acuerdos. Y eso va a exigir mucho diálogo y mucha voluntad de acuerdo por parte de todos. Garaizaiak datozela diote agintariek krisi energetiko aurretik eta testuinguru honetan energia berriztagarrien beharra eta garaira egokitu beharra dugula azpimarratu dute alderdiek. EH Bilduren kasuan Mikel Oterok Twitterren adierazi du fase hasi berri batean gaudela, baina gure kontsumak eta mendekotasun energetikoa ikusirik aurrezpen eta eskala deszentralizatuan esfortzu titanikoa egin arren, eskala ezberdinetako berriztagarriak beharko ditugula ikusita irekiko den aukera aztertu behar dela. Beti ere jakitun izanik klimaldaketaren ondorioen aroan gaudela eta gure gizarte eta ekonomia sarea errealitate berrira egokitu behar dugula. Zentzu horretan EAJko Euskadi buru batzarrak sare sozialetan zabaldutako agire batean eskatu du EH Bilduren jarrera politikoaren aldaketatza jo duena egitasmo honetara soilik ez mugatzea. Horren aurrean Radio Euskadik Arnaldo Otegiri eginiko elkarrizketan zehaztu du EAJ dela bere jarrera aldatu duen bakarra. Adierazi EAJak nuklearraren alde egin zuela, gasaren alde gero eta berriztagarrien alde orain. Gaineratu du Statkraften kasuan ezberdina dela enpresa ehuneko ehun publikoa dela kode etiko oso argiarekin eta prezio eskuragarriekin. Enpresa norvegiar hau hidroelektrikoen arloan hasi zen, baina jauzia egin du beste berriztagarri batzuetara, tartean eolikora. Orain gasaren eta energiaren krisi betean Euskal Herrian 2 parke eoliko eraikitzearen apostua egin du. Ikusi jarraian, xetasun gehiago. Euskal Herrian 2 parke eoliko berri eraikitzeko proiektu aurkeztu dio Statkraft enpresak Jaurlaritzari. Oraingoz dakigun bakarra da enpresa norvegiarrak egin nahi duela, baina sakondu dezagun gehiago. Statkraft AS enpresa hidroelektrikoa da eta Norvegiako estatuak du jabetza osoa. Energia berriztagarrien Europako sortzailerik handiena da, Norvegiako eta eskualde Eskandinaviarreko 3. energia ekoizle handiena izanik, eta Statkraftek energia hidroelektrikoa, haize energia, gas energia, hiriko berekuntza eta eguzki energia garatu eta sortzen ditu, eta nazioarteko energia merkatuetan ere parte hartzen du.
Enpresak 3.600 langile inguru ditu eta Oslon Norvegako hirian du egoitza. Dena den 2019tik Iberiar Penintsulan ere badu bere bulegoa, eta ordutik Statkraft oso eragile aktiboa bihurtu da energia berriztagarrien garapenean Espainian eta Portugalen. Baina sakondu ezagunare gehiago, zeintzuk dira enpresa honen ezaugarri nagusiak? Hasteko eta behin 100 urtetik gorako enpresa publikoa da, 100%. Gainera enpresaren ikuspegi estrategikoari dagokionez 3 ardatzen inguruan egituratu dute Euskal Herrian ezarri nahi diren parke eolikoen plana. Energiaren sozializazioa 0 kilometroko hornidura elektrikoa euskal industriarentzat eta lankidetza publiko-pribatua. Statkraften estrategiak epe luzerako konpromiso bat eskatzen du, non herritarrak zen euskal enpresa sarea inplikatuko diren. Horretarako Statkraftek gizarte partaidetzako formuletan aurrera egiten du, hala nola tokiko energia komunitateetan. Horrela enpresak bermatu du proiektuak eragindako udalerrietako eta hurbilen dauden inguruetako euskal herritarrek aukera izango dutela Euskal Herriko energia trantsizioko prozesuan zuzenean parte hartzeko, eta zuzeneko onura ekonomiko jasoko dutela, elektrizitate kostuetan aurrezpen nabarmenak eginez. Statkraftek bestalde industriaren deskarbonizazioaren eragileetako bat izan nahi du, iraunkortasun ekonomikoa, ingurumenekoa eta soziala lortzeko asmoz. Gainera konpainiak erakunde publikoen proiektuetan parte hartzea aurre ikusten du, eta horrela parkeetan tokiko bazkide estrategikoak egotea ahalbidetuko luke. Proiektu horiekin bere presentzia berriztagarria sendotzeko eta trantsizio energetikoa bultzatzeko. Bada bi parke eolikoen proiektu aurrera aterako balitz, 78.000 etxebizitza hornitzeko adina energia sortuko litzatekela aurre ikusten da, eta 2027ko martxan nahi dituzte. Bestaldetik, EH Bilduren ustez, Arantxa Tapia Jaurlaritzako garapen ekonomikoko sailburuak atzo aurkezturiko energiaren kontingentzia planari zehaztasuna falta zaio. Mikel Otero legebiltzarkideak hartu zuen hitza eztabaidan eta haren arabera, plan horretan ez dago egungo beharrei egokitutako benetako plangintzarik. Are gehiago esan duenez, neurri horiek ez dute balioko epe laburrean gas kontsumoa jeisteko edota argindarra aurrezteko. Honek duen karentzia nagusia da neurri zehatzen falta, programa zehatz baten falta, plangintza zehatz baten falta, non helburu batzuk ezartzen diren, adibidez ez duzu aipatu, ze aurrezpen espero da, ze epeetan, ze diru, ze nola egingo da guzti hau. Plan batek dituen zutabe nagusietan, bai, bukatzen dut, plan batek dituen zutabe nagusiak falta dira. Eta Bilboko Iberdrola dorrean garatutako Deusto Business alumni topaketan parte hartu duen bitartean, Sánchez Galanek energia krisiari aurre egiteko Europar Batasunaren plana aipatu du. Iberdrolako presidenteak bereziki babesten du Europak trantsizio energetikoaren alde egindako apustua erabat premiazkoa da, adierazi du bere aldetik zuhurtzia eskatu du merkatuak ukitzeko sektore askori eragin eta ondorio beldurgarriak izan ditzakeelako. Hay que bajar el consumo. Si no queremos tener problemas de cara a este invierno, hay que bajar el consumo. Es la primera recomendación. Nos ha cogido el toro. Estamos ya en un momento en el cual necesitamos que la demanda disminuya. Gaza eta argindarra aipatuta, Frantziako gobernuak jada argitu du zer egingo duen datorren urtean energiaren fakturekin. Aurten 4% igoera izan ondoren, gaza 15% garestituko da urtarrilaren batean eta argindarraren prezioak beste horren beste egingo du gora otsailaren lehenean. Elisabeth Borne, lehen ministroak azaldu duenez, 16.000 milioi euroko kostua izango dute muga horiek Frantziako estatuarentzat, bere gain hartuko baitu energiaren benetako kostuaren eta herritarrek eta enpresa txikiek ordainduko dutenaren arteko aldea. Gainera, urtea amaitu bitartean, 100 edo 200 euroko laguntza zuzen bat jasoko dute 10 familietatik 4, errentarik apalenekoek. Eta puntako orduetan argindar gastua 5% txikitzeko neurriak eskatu dizkie Bruselak. Gobernuei elektrizitate eta hidrokarburo konpainien aparteko irabaziak zergapetzea proposatu du Europako batzordeak eta kalkulatu du horien bitartez 140.000 milioi euro bil ditzakeela. Premiazko neurriak aurkeztu ditu orain Bruselak eta asmoa da hilaren 30erako gobernuek oniritzia ematea luzeago joko dute berriz, gasari gehienezko prezio bat jartzeko aukerak eta batez ere argindarraren prezioa finkatzeko sistema berriak.
Hori egin bitartean ondokoak dira batzordeak proposatu dituen neurriak. Hasteko kontsumoa jaistea. Hor Bruselak gobernuak behartu nahi ditu, martxorako 10% gutxitzera argindar kontsumoa eta aurrezkiak 5% izan beharko du puntuko orduetan. In these times, profits must be shared and channeled to those who need it most. And overall, our proposal will raise more than 140 billion euros for member states to cut. Eta gaurkoan gurean, lerrobudruetan esan bezala, Aina Binals, Bilboko udaleko Elkarrekin Podemosen bozeramailea izan dugu eguerdiko elkarrizketatu gisa, trantsizio energetikoa izan du hizpide eta nabarmendu du justizia sozialak izan behar duela trantsizio ekologikoaren oinarria. Beti da positiboa, eta saiatu behar gara alderdi politiko guztioak hitz egiten eta eztabaidatzen zein motatako trantsizio eredua nahi dugu. Eta gu argi daukagu trantsizio ekologikoa edo trantsizio energetikoa justizia soziala egon behar dela oinarrituta. Eta beti esan dugu ere, azken finean oligopolio energikoetan eta dituzten etekinetan hortik ezin dela berriro gertatu. Eta beti esan dugu ere, azkenean aldaketa estrukturalak esan behar direla eta beharrezkoak direla neurri ausarta jartzen. Eta adibidez, plazaratu dugu beti energia enpresa publikoa martxan jartzea, edo udal mailatik komunitate energetikoak ere bultzatzea. Eta guk uste dugu hori azkenean trantsizio energetikoa justoa izan behar dela. Era berean, testuinguru ekonomikoari dagokionez, nabarmendu du 22.000 pertsona daudela langabezian Bilbon eta neurriak hartu behar direla. Udaletik ere, zentzu horretan inflazioari aurre egiteko kurtso osoan eskolako materiala erosteko laguntzak emateko eskatu dute Elkarrekin Podemoseko kideek eta emergentzia sozialerako neurriak indartu behar direla, azpimarratu du. Udal behatokiak esan duenez, orain daukagu ia 22.000 pertsona langabeziak eta emakumeak beti jasatzen ditugu alde txarrena. Orduan, nik uste dut hori horregatik alkateak esaten duena Bilbon inoiz baino indartsoago dagoela, ez dela egia, ze langabezi datu hori izatea ez da ona Bilboentzako. Orduan, nik uste dut hor plan gehiago jarri behar direla martxan eta azkenean emakumeen sektorei 45 urte baino gehiago dituzten pertsonei eta plan gehiago jarri behar direla martxan langabezi kopuru hori jaisteko. Era berean, nabarmendu du Bilboko udal gobernuak ez duela serio hartzen emergentzia klimatikoa. Zentzu horretan, adierazi du energia arloan, jasangarritasunarekin lotutako hainbat neurri proposatu dituztela, baina udal gobernuak ez duela neurririk hartu. Eta bero honek edo temperatura hauekin zer egin zuen udal gobernuek 7 iturri jarri. Eta guretzat hori ez da nahikorik eta gainera planteatu zuten refugio klimatikoek eta egin zuten lista bat eta lista horretan adibidez agertzen zen Corte Inglés refugio klimatiko bezala. Guk uste dugu hori ez dela serioa. Eta hainbetetan planteatu dugu udal batzarretan emergentzia klimatikoari aurre egiteko neurriak eta normalean barre egiten dute honi buruz eta ez da txantzeko hartzeko asuntoa, ze hemen daukagu ja krisi klimatikoa. Horrez gain eta ekonomiaren bueltan, gaurkoan Niko Kuenka ekonomilaria izan da gurean eguerdiko magazinean eta Leire Regadas lankidearekin egon da egungo inflazio altuak dakartzan ondorioi buruz, besteak beste solasean. Niko, kaixo? Bai, egunon.
Aipatu dugu lentxeago, ezta? Inflazioa altu jarraitzen duela, 10,5% kokatu dela abuztuan, azken 30 urteetako altuena, eta honi aurre egiteko asmoz, aurreko astean aipatu genuen baita ere, Banku Zentralak, Europako Banku Zentralak interes tipoak igotzearen alde egin zuela, inoiz baino gehiago igotzeko autua egin zuela, eta gainera, esaten jarraitzen du oraindik ere, are gehiago igo beharko direla. Honek inflazioari aurre egiteko balioko ote du? Kontua da, Europako Banku Zentralak beste tresnarik ez duela, azken batean bere herramientakuntza hortan geroz eta tresna gutxiago dituela. Ez da, horreko gunean, Christine Lagarde, Europako Banku Zentralako burua agertu zanean komunikabideen arrean, berak onartu zuen, berak ez zuela tresnarik energiaren prezioa murrizteko, eta berak bakarrik interestazekin jokatu altzuela. Hori da azken batean moneta politika. Egia da, beste egoera batzuetan eskariak sortu duenean inflazioa, kasu honetan ez da, kasu honetan inflazioa sortu da, eskaintzan eginekorik ez dagoelako, eskaintzan sok bat egon dalako, hornidura kateetan arazoak egon direlako, energiaren prezioa edo guztien prezioak izugarri ego direlako, kasu hortan izan da ez da. Neurria zein da tasak igotzea. Tasak igoz egiten duzu, maileguak garaztitzen dituzu, jendeak diru gehiago dedikatu behar du mailegu horien kuotak ordaintzeko, maileguak ere garestiago daude, maileguak eskatzeko orduan garestiago emango dizkigute, jendea igual atzera botatzen da, eta jendeak kontsumoa murrizten du. Kontsumoa murrizten duen heinean, eskaria murriztuten da, eta hortaz prezioa jaisten dira. Hori da, hone daukan logika, honek ere baduka albo kalte bat, baduka arrisku bat, dela atzeraldian sartzea, eta aurko gunean Christine Lagardek berak galduztetenean noraino igoko dituen tasak berak aipatu zuen, oreka puntu bat, neutraltasun puntua aipatu zuen, inflazioa kontrolatzeko balio zuena, baina atzeraldirik eragingo zuena. Hori esatea oso erraza da, baina marita magiko hori nor dauka ez da. Orduan, noraino igoko diren, ez dakigu eta nahikoa izango den, bai ematen dau, eta Europako Banku Zentralak berak emandako prebisioek, bai islatze dute inflazio tasaren moteltzea eta atzerakada bat, baina hori bai, 2023aren bukaerako, 2024rako gutxi gora bera izango nuke, aurreikusten duela Europako Banku Zentralak berak helburu bezala jartzen den 2% langa horretara, esaten digu berantza joango dela, lausetuko dela, baina ondino urte eta piku izango dugula, ohikoa baino inflazio tasa altuagoa. Interes tasen igoera honek, nahiz eta ekonomian adituak ez izan ez, herritarroi burura etortzen zaiguna da hipoteka, ez? Zer gertatuko da hipotekekin, zen nolako ondorioak izango ditu honek hipoteketan? Garaiztitze bat, azken batean, familiek izate dituzten hipotekak normalean, kasu gehienetan, urtebeteko Euriborra, urtebeteko referentziario hartzen dute, duela urtebete Euriborra -50an zegoen, gaurko data da 2,15ean dagoela, beraz, persona batek, familia batek guain izango balu bere hipotekaren errebisioa, bagitxe gora bera, 2,60ko igoera jasan beharko luke, hori gitxe gora bera eta bataz besteko hipoteka bat hartuta, bataz besteko hipoteka aipatzen dugunean beti izaten da 150.000 euroko hipoteka bat, nik esango nuke Euskal Herrian ematen diren hipotekak altuagoak direla, baina, 150.000ko bataz besteko balizko hipoteka horren kasuan urtean 1.500-2.000 euroko gehikuntza suposatuko luke. Inflazio altua daukagula, jendeak erosketak egiteko orduan igoera horiek somatu dituela, horreri beste koska bat gehitzen badiozu hipotekaren garezitzea oso batuko da. Esan beharra dago gaur-gaurkoz estatu mailan indarrean dauden, familia dauzkaten hipoteken 80% tasa aldakorreko direla, baina ez dugu behar azkenengo bizpahiru urtetan bankuek estrategia aldatu zutela eta eman zituztela nagusiki tasa finkoko hipotekak, guain gutxi arte, tasa finkoko hipotekak eman izan dira azkenengo urte hauetan, bankuek mandako hipoteka berrien 80-90 gitzi gora bera, finkok izan dira. Horiek ez zutera zorik izango, azken batean sinatu dute tasa finkoko hipoteka bat, eta Euriborrak gora edo bera egiten baldin badu ere, familiak badakite zein izango den aurrein barreko kubuta. Bai, hori azkenengo urtetako joera izan da, berriro aldatzen ari dana, baina gaur egun indarrean dagoena, eta hori diote datuek, estatu mailan indarrean dauden hipoteken 80%ak tasa aldakorrekoak direla, eta horiek dira, hain zuzen ere, interes tasa gorakada honen
mina aipatuko dute, gorakada bat sufrituko duten, ezta? Eta mina hitza aipatu dut, Estatu Batuetako Erreserba Federaleko buruak, duela 3 aste inguru, berek batu zuen, badakitela hartuko dituzten neurriek mina eragingo dietela familiei, eta horren jakitun direla, baina esan zuen besterik ez dagoela. Beraz, familien gana datorrela, beste gastu gehigarri bat, beste koska bat, mina azken batean. Atzeraldiaren aurreikuspenak edo aurreikuspenak aipatu dituzu lehentxeago, hori izan daitekela ondorioa interesetazen igoeraren ondorioetako bat, baina azken aldian ere ikusten ari gara, ez da, Bruselak zenolako proposamenak egiten ari dituen, enpresa elektrikoei nahita ez ezarri nahi dizkion zergak esaterako, atzeraldia hori ekiditeko neurriak izan daitezke horiek? Bueno, atzeraldia aipatzen denean, atzeraldi teknikoa hartzen da, edo atzeraldi teknikotzat hartzen da, 2 trimestretan hazkunde negatiboa dagoenean. Bai aurreikusten da, neurri hauek interesazak igotzea eta inflazioak ere egingo duela, agian 3 trimestre batean hazkunde negatibo izatea, baina ez da espero atzeraldi bat egotea, eta egotekotan oso laburra izango litzateke. Europak proposazio dituen neurri hauek azmatean enpresa elektrikoei eragingo edo ezarriko zaizkien zerga berri horiekin, familiak laguntzea aurreikusten dute, hori da atzeko von der Leyenek esan zuena, ikusteko dago, baina ez dugu ahaztu behar, momentu honetan egoera dela eta ez dela, Europak erabaki zuela gastu arauak stand-by edo bertan bera gelditzea. Gastu araua zer da? Herrialde batek daukan defizita neurtzen duena eta herri batek daukan zorra, barren produktu gordinekiko neurtzen duena, eta momentu honetan esango genuke estatuek barra librea dutela nahiaina gastatzeko, ze Europak ez die hori murrezteko eskatzen. Hori, eten hori edo stand-by egoera hori, aurten bukatzen da, litekena da datorren urtean ere luzatzea, baina helduko da egun bate Europak esango duela ez du egonaino, eta orain bai hasi beharko zaretela neurri murriztatzaileak aplikatzen. Momentu esango nuke Europa alde dugula, Europako haizea gure alde dagoela, baina Europako hori aldatzen duenean hor arazoak egon ditezke. Eta ez dugu ahaztu behar, Europaren egoera zein den, datorren astean, 25ean Italian autoeskundak izango ditugu, ultraeskuinak irabazteko arrisku edo probabilitate handia dago. Horrek aldatu lezake, ikusi dugu Europako beste herrialde batzuetan ere ultraeskuinak nagusitu zena hartu duela, eta horrek aldatu dezake oreka hori. Orain arte ezagut esan dugun Europa hori agian beste moduko bat izan daiteke, eta bakoitzak bere herrialdeari begiratzea. Orduan, Europa momentuz alde daukagu, hori da aurreko krisiarekin daukagun alderik nabariena eta gure aldekoa dana. Baina kontuz honekin, Europak esaten duenean emetik aurrera aizue zorra osogatu behar duzu defizita eta zorra murrizteko, hor Madrilen egongo den, Espainiako gobernuan egongo den alderdiak edo koalizioak neurriak hartuko behar ditu bai ala bai. Beraz, esan dagoa, oain arte alde, baina kontuz. Baniko Kuenkako ekonomialaria, mila esker gaurkoan gako guzti hauek emateagatik. Ez horregatik, eta arte agur. Eta beste gai bati helduta, Gaztela eta Leongo juntako presidente orde Juan García Gallardok berriz Garoñako zentral nuklearra martxan jartzeko asmoa agertu du, eta EH Bilduk iragarri du datorren astean Espainiako senatuan Idurre Bideguren senatariak Espainiako gobernuari eskatuko diola eztabaida behingoz alde batera usteko eta Garoñako zentral nuklearra berriro irekitzeari uko egiteko. Halaber, gasari eta energia nuklearrari atea erabatisteko eskea ere egingo dio Bidegurenek Espainiako gobernuari eta horrekin batera deskarbonizazio prozesu bati heltzeko. Alberto Frias Lurra elkarteko presidente eta Araba Garoñarik gabe plataformako eledunoiak ere hitz egin du Garoña zentrala berriz irekitzea ergelen ametsa, baino ez dela adierazi du ohar batean. Friasek gogorazi du Nuklenor enpresa dela oraindik ere zentralaren jabea eta enpresa horrek ere ez duela bidegarritzat jotzen haren zabaltzea. Hortaz, irekiera posible horren kargu zein egingo den galdetu du gainera, zentrala berrarabiazten zentral nuklear berri bat eraiki beharra ekarriko lukeela azaldu du Friasek, gogoratuta zentrala desegite fasean dagoela eta erreaktore nuklearra duela 10 urtetik geldirik dagoela.
Eta Nafarroan Arraitzorkin herria zeharkatzen duen errepidean bizilagunek jasaten duten arrisku egoeraz dela eta errepidea moztu du herritar talde batek. Saihesbidea erreklamatzeko Nafar gobernua interpelatu dute arrisku egoera konpontzeko beharrezko neurriak arditzen. Etxeak daudela karreteran gainean, ordu pasatzen dialikan kamionak, kriston dardarazua egiten dutela. Orduan badaude ben bi kurba txarrak, ezin diela gurutzatu, eta orduan txekoak daude beldurriz egun ematean erorikote zaion, edo balkoie bat buitukote zaion. Ikusten duzu hor, balkoi buska bat dardare zefein edo bestela egoia. Todo, la contaminación. Sí, la vibración de los camiones. Uf. Los coches no parece que hacen daño, pero los camiones... Bestaldetik, azken egunetan Nafarroan gertatu diren lan istripuen harira elkarretaratzea deitu dute gaur LAB, ELA, Esteila, Ziru, SK eta CGT sindikatuek. Bertan egoera larria dela azpimarratu dute Joseba Pagola LABeko kideak eta Andoni Larralde ELAko kideak. Izan ere, 3 dira azken egunetan Nafarroan lan istripu zildakoak eta urte osoan 14 igo da zifra. Sindikatuen ordezkarien hitzetan egoera jasanezina da eta erantzukizuna eskatzen diote Nafar gobernuari. Zer egingo ote duten lan departamentuko arduradunek. Orain arte bezala segitu behar dute patronala saritzen elkarrizketa sozialean, edo orain arte bezala dei egin behar diete langilei arduraz jokatzeko, gu uste dugu ja nahikoa dela, eta eskatzen diogu hemendik Nafarroko gobernuari hartu ditzala bere gain bere ardurak, eta bikoiztu ditzala Lan Osasun Institutuko eta Lan Inspekzioko plantillak. Galdetzen diogu, non dago txibite? Zenbat langile gehi hilpar dira Nafarroa garaian txibitek zozer esateko? Bueno, pues, Nafarroako gobernuari eskatzen diguna bada lehenbailen urgentziazko neurriak mahai gainean jarretezan. Eta Nafarroatik mugitu gabe, Nafarroako Volkswagen lantokiak zalantzaz jositako egunak bizi ditu. Pasaden astean landabenen munduko goi bilkura ospatu ostean, jakin zuten hemendik 4 urtetara ekoizpen volumena eta langile plantilla mantentzeko zailtasunak egongo direla. Gaur aldiz, La Tribuna de Automoción aldizkariaren bitartez, jakin izan dute Nafarroan ekoitzi behar ziren 50.000 auto Kataluniako Martorelleko plantara bideratzea pentsatu duela taldeak. Langileen komiteak diru laguntzen eta aperteen inguruko argibideak eskatu dizkio Nafarroako gobernuari. Gutxinaka, Volkswagen Nafarroako etorkizuna nolakoa izango den irudikatu genezake. Azken berria La Tribuna de Automoción aldizkariak eman du. Bertan adierazi da landabeneko plantan ekoitzi behar ziren 50.000 autoren produkzioa Kataluniako Martorell plantaren esku utziko duela Volkswagen taldeak 2026 urtetik aurrera. Arrazoia Kataluniako lantegiak aurre ikusitako elektrikoetako bat azkenean ekoiztuko ez duelako. Gauzak horrela, Nafarroako Volkswagenek fabrikatzeari utziko lioken autoen kopuruak eragin negatiboa izango luke besteak beste ekoizpen gorakadei lotutako behin-behineko kontratazioetan.
Ez da bistatik galdu behar Nafarroako lantokiak 4.800 pertsona inguru enplegatzen dituela komunitatean. Enpresa batzordeak azken egunetan ezagututako neurriekin kezkaturik dabil, eta lan plantillaren kopurua bermatu nahi du. Hala izan dadin premiazko bilera bat eskatu du foru gobernuarekin. Instituzioen papera funtzeskoa dela argi izan da perteen eta diru laguntzen inguruko argibideak eskatuko dizkiote exekutiboari, bai elektrifikazio proiektua ziurtatzeko zein egungo enplegu volumena bermatzeko. Eta ArcelorMittaleko Espainiako zuzendaritzak aldi baterako lan erregulazio espedientea proposatu du 2023ko abenduaren 30 arte Espainiako estatu osoan. Negoziazio batzordea eratu du enpresak, LAB, UGT eta Comisiones Obreras sindikatuek parte hartuko dute bertan. Arrabotsa sortu du albisteak, izan ere, ELA zein LAB sindikatuek ez dute proposamena begionez ikusi. 2021ean, 13.000 milioi euroko irabaziak eta 2022ko lehendabiziko hilabeteetan errekorreko irabaziak izan dituela ArcelorMittalek ohartarazi dute sindikatuek. Horrez gain, sindikatuek nahiko lukete Euskal Herri mailan negoziazioa egitea. ArcelorMittaleko Espainiako zuzendaritzak aldi baterako lan erregulazio espedientea proposatu du 2023ko abendura arte Espainiako estatu osoan, sindikatuek baina ezezkoa eman diote. Ez degula babestuko, esan gaikez buruik ez duen planteamendu dago. Eta ugarbi erraten dugu, langileok ez da erraminta bat, langileok pertsona gara eta gure eskubideak ditugu eta ez dugu indikan inora horrelako errespetu falta onartuko. 13.000 milioi euroko irabaziak izan zituela ArcelorMittalek 2021ean ohartarazi dute sindikatuek. Ez degula ahaztu behar, gainera aurreko urtean 13.000 milioi euro irabazi zituela ArcelorMittalek mundu mailan. Labek esandakoaren arabera gainera 2022ko lehendabiziko hilabeteetan ere errekorreko irabaziak izan ditu enpresak. Eta urtengo lehenbizko hilabeteetan ere benefizio errekorrak izaten ari ditunak. Hala baina, uda osteko geldialdiaren ostean, Zestoako planta ez zion ekoizpenari berrekin, eta erabaki hori merkatuaren baldintza txarren ondorioa izan zela adierazi zuen zuzendaritzak. Estamos produciendo casi a pérdidas, es no rentable producir en estos momentos porque los precios de venta ni siquiera cubren los costes operativos. Hala ere, elak guztiz kontrakoa azaldu du. Fabrika gehienetan lankargak handiak direla alegia. Bada sindikatuaren hitzetan ekoizpena jaisten denean, enpresa aprobetatzen da regulazio espedienteak martxan jartzeko. Zer gertatzen da, momentu horiek enpresak aprobetxatu nahi ditu, horrelako planteamenduak egiteko, eta gainera esan behar da, oso planteamendu luzeak egiten ditula. Labek alaber, erregulazio espedientea guztiz espekulatiboa dela azaleratu du. Garestigoa egiten altzaiela produzitzea, bertzen momentu zehatz batzuetan mino. Orduan nahi duena da, aurreikusiz garestitze horiek noiz ematen aldiren, berari onuragarriena egiten altzaion momentutan fokalizatu edo zentratu produkzio hori. Sindikatuek baztertu dute ArcelorMittalek martxan jarri nahi duen regulazio espedientea enpresak irabaziak izaten jarraitzen dituelako eta aldi berean uste dutelako negoziazioa tokian toki egin beharko litzatekeela. Tokian toki, lantegiz lantegi, behar, problematika eta arazo desberdina daudela eta horiek tokian toki erran bezala aztertu eta landu eta adostu beharko ziren. Uneko gendun Euskal Herriko ambitoan egitea negoziaketa hori, baina ArcelorMittalek beti hori hortan ere inposatzen digu estatu mailako ertea bat negoziatzea. Edonola ere, Labek eta elak jakinarazi dutenez, langileen eskubideen alde sindikatuen eskuetan dauden tresna guztiak erabiliko dituzte. Hezkuntzari begira inpresionarekin atera ziren atzo Euskararen erakunde publikoko ordezkariak eta Ipar Euskal Herriko parlamentariak euskarazko irakaskuntza saritzeko Frantziako Hezkuntza Ministerioan atzo izan zuten bilkuratik. Bigai nagusi zituzten aipatzeko euskara hutsean ari diren ikasgelen irekitzea, sare publiko eta pribatuan, eta azterketak euskaraz egiteko eskubidea. Funtsesko emaitzarik gabe atera badira ere, ordu eta erdiko bilkura giro honean igaro dela esan du Antxon Kurutxarri Euskararen erakunde publikoko lehendakariak.
Giro aski positibo batean iraganda. Erraiteko ongi errezebituak izan girela. Ongi errezebituak zergatik ziren gure parian 5 pertsona ziren. Eta horrek erakusten zuen arreta handirekin horrek erakutsi du. Arreta handirekin hartu dutela gure hitzordu hori eta gure eskakizunak entzun dituztela. Bigarrenik murgiltzearentzat erakutsi dute interesa guk garatzen dugun politikari buruz eta bururatzeko azterketeri buruz, argumentazio guzia eman duguna brebetaren zientzia azterketa pasatzeko brebetan euskaraz ontzat hartu dute, errandaukute gure argumentazioa susena zela eta entzuten zutela. Gero ez dute erantzunik eman, errandaukutena da ministroarekin behar zutela hori dena ikusi, esplikatu guk erranginuena, eta ministroak bigarren demoraldi batean trenkatuko zuela. Arabako Errioxako mahats bilketaren festak, 27. edizioa ospatuko du igande honetan Lantziego. Nerea Garziak emango dizkigu ekitaldiaren xetasunak. 2 urteren ondoren mahats bilketaren jaialdia berriz ospatuko da Arabako Errioxan, Lantziego hain zuzen ere. Igandean, mahaztizain gehienek mahats bilketa geldituko dute eta jaialdian parte hartuko dute. Ardoaren gatazkak ez du etenik Errioxaren eta Arabako Errioxaren artean. Arabako mahaztiek aurrera pauso handia eman dute azken hilabetetan eta jatorri zen berriaren proposamena Europako batasunera eraman dute. Eusko Jaurlaritzak eta Espainiako gobernuak araño ailegatzeko bidea erraztu dute. Gaur-gaurkoz Eusko Jaurlaritzaren behin-behineko baimen bat baizik ez dute behar Errioxa jatorri izena utzi nahi dutenek zor marka berria biarazteko. Hala ere, ez da baimen hori iritzi oraindik. Abra, Arabako Errioxako upeltegien elkartean badira 15 bat upategi urrats hori egiteko prest. Bitartean Errioxako kontseiluak adierazi zuenez, ahalduen guztia egingo du proposamen hori oztopatzeko, eta hala izan da. Hasieran Errioxak upategien esklusibotasuna exigitu zuen, orain berriz mahaztiena ere eskatu du araudia aldatuz. No parece que esta medida que van a aprobar la vayan a aplicar a la denominación cava, sino que es una medida exclusivamente restrictiva que pretende desanimar a aquellos que quieran incorporarse a la denominación viñedos de Álava. Sin embargo, hay cada vez más voces dentro de la denominación, tanto en Rioja Alavesa como en la Comunidad de La Rioja, que demandan que el Consejo Regulador se mueva, que demandan una diferenciación. El Consejo Regulador no va a poder hacer oídos sordos siempre a esta demanda cada vez más mayoritaria. Gauzak horrela ikusteko dago Errioxako kontseiluak araudian egindako aldaketak nola eragingo duen zor marka berriaren prozesuan. Esklusibotasun hori mahaztietara zabaldu denez, orain mahaztizainak bi zigiluen artean aukeratzeko egoeran jarri ditu. Eta pandemiak eragindako 2 urteko geldialdiaren ostean bueltan dira Altsasuko jaiak. Ipar Euskal Herrira salto mintzalasai festivalak Euskara eta plazerra lotuko ditu aurten ere. 54 jarduera antolatuko dituzte hilaren 19tik 25era Baionan, Gelu eta Biarritzeko elkarteekin elkarlanean. Eremu urbanoan euskarari arnasgunea ematea da helburua.
lasai da guk bizitzen dugu edo gure asmo sumea da arnaz gune txiki bat proposatzea Euskarari. Eremu urbano untan ez da beti erresa Euskara praktikatzeko guneak atximaitea. Eta gure helburuetako bat da justuki pixkat azpimarratzea edo argitan ezartzea gaur egun jadanik ugabe ere egiten diren gauzak Euskaraz erakustea. Ordea, zinemagintzan Nafarroako herri eta paisaiak dira protagonista, estatu batuetan estreinatzen den Vampire Academy telesailean. Netflixek diruz finantzatutako ekoizpenak Uxue, Beraitz eta Otasun herriak erakusten ditu, baina Herriberi eta bere gaztelua izan zituen grabazio gune garrantzitsu bezala. 8 hilabete egon ziren Nafarroan grabatzen eta martxoan amaitu zen errodajea. Ikusentzunezko ekoizpen handi honek 10 milioi eurotik gorako eragin ekonomikoa izan du Nafarroan. I can be a leader who ruled not just for the Lord, but for all citizens. Whether you wear the crown or not, you have the power to change things. You should see me in the crown. There's something strange happening. I think I can help you. Christian is a non-starter for a lot of people. I'll be discreet. Of course I want to put you first, but I can't. You can either be guardian or friend, not both. What's the game plan? You know me? More of a roll with the punches kind of girl. A ruler is not just any monarch. Leadership requires sacrifice for the greater good. I need to fight. We need to fight. They must be willing to give everything they have. We deserve a better future. She's my family. I would die for her. Bestalde, Amorebi eta Etxanoko ermitak eta elizak dira Eleizetan programaren eszenatokiak. Beste urte batez eta 2002tik etenik gabe gertatzen ari den bezala, musika eskaintza anitza eta zabala du antzinako musikatik hasi eta jasa barrokoa. Berpizkundeko musika, herri musika eta folka dira nagusi. Eta gaur osteguna bueltan da musika zuzenean saioa gaueko 10etan. Koldo Otamendi aurkezleak azalduko dizkigu xetasunak. Haupa, gaurko musika zuzenean telebista saioan Bolbora talde izango dugu protagonista. Hauxe izango da denboraldiko lehenengo kapitulua eta oraingoen ere musika ekartzen dugu Euskal Herrian sortutako musika. Kasu honetan Arellano izan gara Nafarroan, Lizarraldean eta esan bezala Bolbora taldearekin egin dugu hitzordua. Duela markada bat inguru talde sortu zen taldea, hor Lizarraldeko hainbat musika taldetan ibilitako musikariekin eta dagoeneko 3. diskoa plazaratu dute. Bizizioa izena du disko berri honek eta taldearen azken kantuak bildu dituzte 10 kantuz osaturiko lanean. Diskoa autoekoizpen bidez ikusten du argia eta taldeak bera grabatzen du Arellanoko bere entxeu lokalean, hau da Lur Sistema Estudioetan. Esan daiteke musikalki talde beroa dela Bolbora taldea, musikalki lehen pausoak reggae, ska eta rock eremuetan eman zituzten, baina denborarekin aipatu behar da taldeak garapen bat izan duela
eta azken kantuetan eta azken diskoetan nabaria dela erritmo latinoen sartzea taldearen musikan, ez? Musikari batzuk aldatu dira, instrumentu berriak batu dituzte taldera, eta bideo horretan ere musika egiteko beste bide batzuk topatu dituzte, eta horietako asko nabaritzen dira disko berri honetan. Esan bezala, bizizioa izena darama eta taldearen biziera islatu nahi izan dute disko berri honetan. Reggaea mantentzen da, eskarri giroak mantentzen dira, rock zertzeladak ere hor daude, baina badira bestelako erritmoak ere, kumbiantzeko bat sortu dute, salsa giro txiki batzuk ere badira, erritmo dantzagarriagoak, eta bai ere, agian zuzeneko emanaldietako horren beroak, horren dantzagarriak ez diren erritmo batzuk ere landu dituzte, baina era berean oso erakargarriak estudioko lan baterako, ez? Esan bezala, Bolbora, Arellanotik, Lizarraldetik, Nafarroatik, gaur musika zuzenean telebista saioan ikusteko aukera izango duzue, eta beste bin ere erakusten Euskal Herriko musika eszena anitza eta aberatsa dela. Eta kirolei salto, patinajeko munduko probarik gogorrena itzuliko da asteburu honetan Nafarroara. Zubiri Iruña Gares lasterketaren 12. edizioa izango da. Honakoa, urten 15 herrialde eta kontinente ezberdinetako patinatzaileak izango dira, 550 parte hartzailetik gora. Bertan munduko dozena bat txapeldunek eta nazioarteko dominadunek parte hartuko dute. Un reto deportivo de máximo nivel, es muy atractiva para patinadores y también para los aficionados, porque bueno, pues ya saben además que el patinaje pues es un deporte que en Pamplona cuenta pues con muchísima aceptación. Horrela iritsi da albistegiaren bukaera. Gaurkoan Keia taldearen handitzen naizenean kantuarekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan horren bestez besterik ez. Gure aldetik hauek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro. 11.eu satarian bihar arte. Handia egiten naizen